gaur Tolosaldeatik bidaltzen dugu 12 metroko kontainer bat, bai janari, osasungintzako tresneri, jantzik eta abarrekoekin. Eta, kontuan eduki behar dugu, bidalketa honekin ez dugula ezer soluzionatzen hango egoera politikoa dela, eta arazo hau politikakin zehatu behar dela, zuzendu behar dela. Oain nahi gehan bialtzen janaria beraiek bere itxasertzean lortu zezaketena, estatu batek inbaditu hango etekinakin eta lehengaiakin negozioa egin, bai Europar Batasunakin, bai Marrokoko flota, bai Espainialdeko flota, hango arraina jaso, honea ekarri fabriketan eta alatetan ipini, jendeak kalean erosi, honea ekarri, eta area bialtzen ditugu lata batean. Aidiria jaten lata batean, beraiek zuzenki hartu zezaketen janaria. Berez, jakiak eta materiala jasotzea urte guztian zehar egiten den lana da, gero bidaltzeko ere dirua behar izaten da, aipatu didatenez prentsaurrekoaren aurretik eta horretarako elkarteak hainbat ekintza antolatu behar izaten ditu, ez? Egindako lan guzti horrengatik eskerrak eman, baita ere kanpainan parte hartu dutenei, herritar guztiei eskerrak ematea, ez bakarrik Tolosako herritarrei, nire aldamenean Urnietako zinegotzia dago baita ere, baizik eta inguruan ere dauden herri guztietan parte hartu duten persona guztiei, eta nola ez, gure elkartasuna adierazi, bai han dauden saharar guztiei, baina baita ere gure herrietan bizi den saharar komunitateari ere.